gure lagun guztioi zain ditzagun. Kaixo, Ibaragire ikastolak umeak gara. Gure laguna oso triste dago. Basuetan ez dakigu zer gertatzen zaion. Nolakoa da? Artista bat da. Eskuan zinkintza zaio gustatzen. Gustatzen zainzioa eta dastatzea. Irudimen handia dauka. Batzuetan zaratekin betetzen da. Txokoak dira nakizki. Oira aldatzen ez zaitu gustatzen. Egin dezakegu gure lagunak ez triste goteko kit bat behar dugu. Zer saltuko dugu? Besakada luze. Abesako du ez berluzeko. Piktogramak erabildu. Nahi badu eskua eman. Eso jokatu. Margusteko ularduak eta pintxelak emango dio. Artaziak etiketan gure lagunak pozik egongo da. Eskerrik asko.